sindikatuak eman duen hitza betez, lehenengo aldiz 20 urtean, bildu da Gipuzkoako egurgintza hitz egingo duen mahaia, hemen Donostian. Labek esan zuen, konpromiso bat genuen, sektoreko langile guztien lanbaldintzen inguruan hitz egingo zen mahai bat osatzeko. Eta zer gutxio, sektore oso bat arautuko duen hitzarmen minimo bat lortu zedin mahaia osatzeko. Helburu horiek, hasiera batean, sindikatu guztiak, mahai hori osatzen dugun sindikatu guztiak erakarri ditugu behar hortara, sektore oso baten hausnarketa egin ondoren, mahai hortan plasmatu benetan langileak zer behar duen egurgintzakoan eta zer eskatzen duen eta zer behar dauden sektorean bertan, baina zoritxarrez ez gara partaila bakarra joku honetan. Bada patronal bat ere, bertan jolasten duena, horien artean adegi bera, borondatea hau txikiarekin esan bai. Baina zer esango, eta arrazoi juridikoak, teknikoak eta barra jarri ditu aitzaki, benetan, denborak berak markatu ahal izateko alegia. Denbora irabazi nahi du, benetan, hemen osatuko litzaken mahai hipotetiko batean, zer eta nola jokatu beharko luken berak ere hausnartzeko. Patronalak ere bere jokua egingo du, guk hasiera eman diogu, 20 urtean lehenengo aldiz hitza betez, eta hitz honi jarraituko diogu lanean, bultzaka eta gogo biziz. Orduan, hasiera batean gaur hasiera emandako mahai hau, egia da osatu, ez dela osatu, mahai negoziatzaile bat, baina irailean berriro bildu, eta mahai honi hasiera posible bat emateko borondatea denon ahotan dago, eta jarritako arrazoi juridiko eta tekniko aitzaki edo ez aitzaki horiek bertan bera utzi eta irailetik aurrera berriroaren martxan jarriko gara. Beraz, hau zuek eta bagoaz, venga!